Gero eta ohikoa da norberak bere hortua kudeatziana, baina kaletarrak izenak be, gero eta ohikoak die hortuaren bueltako zalantzak. Eta injustu be, zalantza horrek argitzeko sortu zen furgo baratza duela urte batzuk, ez da itzi behar, kaixo? Ai, kaixo, atxadea. Furgo baratza, hortuaren bueltan zalantzak argitzia da helburu nagusia edo, konte da zu hori. Bueno, ba, pentsa gero ezta jende gehiago animatzen dela baratza bat edukitzea, baina normalian ba, ez dakitela baratzaz gauza asko. Eta bueno, gure helburua izaten da ba, jende horri pixka bat laguntzia, ba, beren dudak argitzen edo ba, bueno, baratza batean nola hasi laguntzen. Atzera india, furgo baratzaren sorrera ulertzeko noraino fanbiko gineke? Ba, orain dela 9 urte, hasi ginen baratza parke gutxi batzutan, 5 bat ingurutan, eta gaur egun ba, 21 baratza parketara iristen gara. Gipuzkoa mailan orduan. Gipuzkoa mailan, bai. Eta Debagoienean gaur egun Bergaran. Bai, gaur egun Bergaran ibiltzen ja. Bai. Hemen Bergaran hortu komunitarixuak badituzte eta desenteko arrakasta dauki, ezta? Bai, bai, lengurtian hasi zian eta 100 inguru partzela daude eta bueno, dena beteta daude eta jendea ikasteko prest. Ederto, gaurkuen be, Bergaran Bergarangaz, furgo baratza badukolako zerrin, ondo iruditzen bajatzu, sartuko gare barrura eta bertatik egingo jarraituko dutzu galdera txatukitzen. Vale. Venga, pasen. Bale, Aitziber, esan dugu, aholkuak edo gomendizuak emuten dela zuen lan nagusia, baina zerbitzu dago pixonez zeitzu eskaintzen ditu zuen zerbitzuak? Bueno, zerbitzua bereziki da lehen aipatu dugun aholkularitza, baina baita, bueno, joaten, bisita egiten dugun horietan, ba, askotan tailerrak egiten ditugu, baita ere kompostajea nola gestionatu ere irakasten dugu, eta bueno, baratze parketan normalean hasten diren erabiltzaile berriekin, ba, egiten duguna da, ba, ikastaroak ere bai ematen ditugu hasierakoak. Ba, pixkaten, ba, baratzarekin ba, ikasten hasteko. Ados. Hasixi dagokizonez eta ja bueno, ja udan ja aurrerago iezela, bereziki udazkenera begira usta jasotzeko sentzu die, hasi ohikuenak edo. Orain azitik gauza gutxi ere egiten dira, bereziki azenarioa ere egiten da, ze ja bainak eta babarrunak eta horiek ja ere inda egoten dira. Eta orokorrien, zeintzu die, arrakasta egiten daukienak? Azitik normalean ba, babarruna, baina, ilarrak, babak, horiek izaten dira, ze besteak ja azitegia egiteko izaten dira eta horiek ja pixka bat ba, normalean jendeak ez ditu etxean egiten. Udarai begira, zaintza lanai dagokizunez hortuetan, zeintzuk dira lan gomendizio nagusiak? Bueno, uda garaian eduki behar dugu kontutan, gehien bat, bueno, ura eduki behar dugu kontutan, ureztapena egoki izan behar du, baina pentsatu normalean gehiegi ureztatzen dugula, orduan hori ere neurri hartu behar diogu. Eta gero jasotzea, ze udan ba, baina, kalabazina, piperrak, normalean biru egun ez behin jaso egin behar dira, zer bestela zartu egiten dira barazkiak, orduan, ba, bueno, maiz etorri behar da bizitan. Hori da, eta udako oporraldi izan askotan hori gestionatzeko zailago izango da, ezta? Bai, batzutan ba, bizilagunari edo eskatzen zaio, ba, ba, pixka bat baratza zaindu eta hor dainetan ba, bueno, barazkiak etxera ematen ditu. Adose, hau udalako bakarrik ez, urte osorako gomendizio bada, hobeto dala hortuetan maizago etortzia, tarteka etorri eta kristolanak itxia baino, ezta? Bai, bai, normalean asko zume da hastian bi edo hiru aldiz etorri, ordu erditxo bat, eta ez ba, bi aztez behin eta hor lau bost ordu pasa. Aitziber, furgo baratza heldu da Bergarako hortuetara. Hau da, zeuen ohiko jarduna, ezta? Eta goazen apurtxo bat azaltzera ikusentzuliei hemendik, ezta? Azakixak esan dostezu diela. Eta garaia egokixa dela honek landatzeko, ezta? Azakiak dira azan familiko barazkiak eta oain izaten da garaia, ba landatzen hasteko bai irailene bai, baina oain hasi gaitezke. Eta orduzkau brokolia, lombarda, bruselako azak, azaloreak eta gero kale ere bai, orain azken aldian modan jarri den azaki bada, asiatikoa da eta bueno, jendeak geroz eta gehiago eskatzen duena.
Berto, ikusten ditut, azakixak bai, baina ja, bera faten bagara, ikusten ditugu lorak eta baitza... Landare aromatikoak, ez da? Ze bete behar beteten dituzte hornik, hortuen? Bueno, hortuan oso garrantzitsua da, ba, bai lorak edukitzea, alde batetik ba, behar degulako polinizatzaileak erakartzea, ba, erleak eta gero gure tomateak edo piperra polinizatzeko. Eta landare aromatikoak erabiltzen dira usain berezi edukitzen duten, ez, ba, gaixotasunak eta plagak pixkat usatu egiten dituzte. Despistatu egiten dituzte beren usainekin, orduan ba, baita garrantzitsua izaten da gaztea. Jo, zema gabitzen ikasten aitzi behar. Eta haunek alde batetik, baina famoare beste aldera beba, ez, badakit, bestiak beste, bueno, frugo baratzatik badoko zuela oitzuria berezisiak diren landarak eta eskaintzeko. Bai. Adibidez, aipatu jasu baten batran, berezekin berezisa dana. Bueno, ba, oso berezila dana da, hau, adibidez, fisalis edo, bueno, Latinoamerikan hau gaimanto ditzen dana. Segurenik askok igual ezagutuko dute, da bolita naranja bat, paperezko lanpara batean bezala barruan egungo balitz bezala dagoena. Eta, bueno, pues, postretan eta askotan jartzen digute. Supermerkatuan nahiko garestia izaten da. Eta, bueno, aldiz bagun landatzen badegu, ba, nahiko fruitu ematen du eta nahiko berezia da. Eta hau, edozein erabiltzaileek hemen Bergaran edo beste edozein hortutan erraz landatzeko eta erraz frutu emateko espeziala. Bai, hasieran pixka kostatzen zaio frutu ematea, baina behin emanez gero, bai, eta askotan gero hurrengo urtean berriro irtetzen da bera bakarrik. Ederra, hori da berezia. Eta aipatu dugu beste letxuga mota oso berezi bat, ezta? Bai, bueno, normalean ezagutzen dugu letxuga normala, roble gorria, eta hau da letxuga roble berdea. Itxura, oso politia da eta gaina bereziki oso xamurra den letxuga da. Eta, bueno, ba, ez da hain ezaguna eta pixkanaka ba, jendeari probatzeko ematen diogu eta, bueno, normalean gustatzen zaie. Berto, zuek furgo baratzetik, beti zabitze, bueno, azken, bueno, modan edo jartzen dien, azken espezio horretatik beti daukotzu, ez da? Informazio alde horretatik, ez da? Bai, beti saiatzen gara, betikoak denak ezagutzen ditugu, orduan beti saiatzen gara, ba, gauza berriak eta ekartzen. Eta hor be bai, konsumo ohiturak asko aldatzen dira esan geike, edo pixkanaka goiz ohitzen alde horre konsumitzen? Ba, enik uste dut, baratza jartzen duzun momentutik pixka bat aldatzen dira, adibidez. Normalean jendeak ez du horren beste ohitura, adibidez, borraja jateko, hemen behintzat. Eta, ja, baratza daukazunean, normalean ez dezala, igual borraja, erremolatxa, eta ordura arte igual probatu bai, baina gehiagik jaten ez zenekin barazkiak jartzen, eta normalean jartzen dituzunean gero gustora jartzen dituzun. Bai, ez da, eta nik ulertzen dut, bai, oikuen ataratzia bai izango dela derra hortuko erabiltzaile bati, baina, bueno, ja, behin hortu daukitza, zergatik ez, ezta? Esploratu eta bide berri izan zabaldu. Bai, azkenean betiko barazkiak edukitzeko, ba, den dala gunkun gaitezke. Hori da. Eta azkenean guk nahi, bali madaukagu aukera gauza desberdinak jartzeko, ba, politiago. Ederto, Aitziber, ba, mila esker, placer bat izan da, frugo baratza barrutik ezagutzea.